magikoan. Autobus magikoa, arrainen bazkari bihurtuta. Ralfi, itxaron! Gualdan trabatuta nago! Egin, bultza! Bai! Zebaduz, Muski? Ez zaude pozik? Kiskurnek ondartzara eramango gaitu gaur. Bai, baina aurrena lanaren txostena aurkeztu behar dugu. Hortaz, laburra Dorotian? Bai, lanak eginta olatuetara harin. Guk area eta karramarroa ekarri ditugu, ondartzako bi gauza elkarlotu lanerako. Ez da, Carlos? Wow, egunduko latutzara eskerrean! Ara, karramarroa aretan sartzen da. Beraz, area eta karramarroa lotuta daude. Zer ekarri duzuzuk, Ralfi? Kaixo, egunon! Epa, lagunok. Fibi, ekarri duzudunetako landarea? Ralfi, utxagin dizun nik inoiz? Zuk eguzkia ekarri duzu? Ara, ez zitzaidan motxilan sartzen, baina hau ekarri dut. Ara, eguzkia distira bete-betean. Nire lehengo eskolan etziguten eguzkirik eramaten uzten. Eta zuk zer, Tim? Irudi hau, arkaitz bat, Guandaren muskuiluarentzat. Ekarriko zenuen muskuilua, ez da, Guanda? Txan! Timen harrian ipintzeko muskuilua. Kuskullu deitzen da. Kusku lagunentzat. Nor da kusku hori? Kaixo, kixa! Kusku muskuilua, ondartzako bi gauza elkar lotu lanerako, begira. Oh, ez! Ai, ama! Ai, ene! Arazoren bat? Ahaztu egin zaidala erabat, horixe. Benetan? Hortaz, ez duzu ezer ekarri? Baino jantzia eta esku oiala bakarrik. Eta atun otartekoa. Zer, txarra aldaba, niri behintzat izugarri gustatzen zait. Tira, ez ikaratu, kixa. Nor da zurek idea? Arnold. Orduan lasai, Arnoldek gogoko ditu lan hauek, bai ez dena eginda ekarri. Eta non da bera, bide batez? Kaixo lagunok. Zer daukazu oinetakoan? Korrikan entorren eta etxe inguruko putzu batean sartu naiz. Badakit zergatik zentozen korrika, gure txostenerako dakartzuna erakusteko irrikitan zentozelako. Baietz! Oi, putza! Banekien zerbait ahazten zitzaidala. Zuk ere ez duzula ezer ekarri esan nahi duzu? Bainu jantzia eta esku oiala. Eta lirdinga oinetakoan. Lirdinga eta atun otartekoa nolatan ezote zaigu otu? Lirdinga eta atun otartekoa lotu litezkeela. Bai, agian badute zer ikusia. Ea. Ez. Primeran, oinetako aputzuan kakasteaz gain, txostena ahaztu gainera. Hobenuen bai etxean geratu banintz gaur. Aizu! Ezin dugu etxi, Arnold. Daukagunarekin alegindu beharko. Baina kixa! Egunon, aurra. Egun zirraragarria daukagu gaur. Ez da, Muski? Eutxi goiari, lagunak! Ea azten zaion lanarena. Eta egunari hasiera emateko, ikus ditzagun ondartzako bi gauza elkar lotzeko lanak. Gure zoritxarrerako ez zaio ahaztu. Ea, hasteko, Ralfi eta Fibi. Eguzkia eta dunetako landaren arteko lotura, gubiona, eskubide mugatuak. Dunetako landareak beste landareek bezala eguzkia behar du elikatzeko. Eguzkirik ez, dunetako landarerik ez. Eguzkirik ez, ez errez? Tira, Kixa eta Arnold. Zeu okurrengoak. Bai, ara, guk hau ekarri dugu. Atun notarteko elikagarri hau.
eta lirdinga berde xarmantau. Benetan? Kontxo, hori bai ikusgarria horratio. Bai? Eta? Ze lotura dute lirdinga berde xarmantak eta tunotarteko elikagarriak? Biak zera direla, zera... Bigunak? Aiene, utzi geroko. Ondartzarako ordua dugu. Baina ez larritu, itzultzean jarraituko dugu lanekin. Jarri jaran, mesedez? Eskerrak txirrinari. Bai, behingoz pozik eta guztinoa kanpo ekintzara. Behin bada ere egun atsegin baketsua ondartzan. Bai zera, Arnold. Beste guztiak bai gozatzen ibiliko dira, baina guk lana daukagu. Ea, konzentratu. Nola lotuko ditugu lirdinga eta tuno tartekoa. Ziur asko erantzun ugari aurkituko duzue bidaia honetan. Ba oteraki ez dakigula nola lotu. Andereñoak dena daki. Tira, dena ez. Zientzilari izan nahi duenak loturak bilatu behar ditu. Loturak? Gauzen zer ikusia aurkitu? Bai, hori xebera. Iritsi gara, irten denok? Ikusi dunetako landareak. Eta eguzkiak ematen diela. Hemen aitz bat dago. Muskuilu zestalita. Begira zenbat. Ta begira nizen muskuilutsua. Carlos! Eta karramarroa areatzan zuloa egiten. Aizue, begira gora. Kaioa da, ez da? Zer nahi ote du? Arraioa! Karramarroa jandu! Itxasoko aireak gozetu egin nau. Besten lanetan hain argi ikusten da dena. Gure lana jaten ari zara, Arnold. Barkatu, nintzen oroitzen. Zure lirdingaren eta nire atuno tartekoaren arteko lotura aurkitu behar dugu. Bazatozte ingurua arakatzera, apur bat sakonagotik? Zer? Orain? Iritsita segituan? Betiko kanpo ekintzaren usaina hartzen diotoni. Tira, Arnold, alegintzen bagara aurkituko dugu lotura. Lotu segurtasun uala! Bio, murgil eta jo! Zebien freskagarria? Bota ingura, kaurak, bota ingura. Dam, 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 dam. Pentsatu, Arnold, pentsatu. Ezin dut. Gorroto dut kaltzerdi bustiekin ibiltzea. Itzuliko oinetakoa. Ez horixe. Txostenerako behar dugu. Ikusi! Algak dira. Eta zer dira horiek? Zer politak! Itxastrikuak diratin. Algak jaten dituzte. Eta igarabak itxastrikua jaten du. Horra igaraba igari biraka! Poto, Carlos. Begirari zara, Arnold? Zer ikusten duzu hor? Ba, zuk agindu bezala lotura bilan abil buru belarri, baina gauza bakarra ikusten dut. Zera berdetsu hori. Haze lirdingatxua. Lirdingatxua esan duzu? Hori da, begira kisa lirdinga. Oharpen bikaina, Arnold. Lirdinga hori fitoplantona da. Fitoplantona? Fitoplantona? Fitoplantona. Bai, landare txikitxoak. Itxaron apurtxo bat. Hortaz, Arnolden oinetako lirdinga zer da? Fitoplankton motaren bat? Ea, aztertu nire mega handi mandigailu miragarriaz. Itxasoko lirdinga?
Oinetako lirdinga? Ez dira guztiz berdinak, baina ez oso desberdinak ere. Zer deritzozu, Kixa? Hurbilagotik begiratu behar genuke? Noski, zergatik ez? Ez, Kixa, ez dakizu zer diozun. Ezagutzen dut ahots hori. Xelebrekeriaren bat gertatuko zaigu aurki. Oh, txikitu egin algara. Bai, fitoplantona bezain txikiak gara orain. Ñimiñoak. Ikusi aurrak. Gure autobus magikoak urperako arnas mozorro bana dauka guretzat. Ea ba, sartu saltxan, naizta erratu, irten kanpora eta harakatu. Ni aurrena. Ui, hotzegia dago hau! Eta bustiegia. Ai, ba! Eta gogoratu, saiatu loturak bilatzen. Ulertuta. Ez dut ulertzen. Nola aurkituko dugu atuno tartekoa itsasoaren erdian, fitoplantonaren neurrikoak garela kontuan izan da. Auskalo, agian otarteko fitoplantoniko ñimiñoak salduko dituzte hemen. Eta pentsatzea hau dena lirdinga berdea iruditzen zitzaigula lehen? Harrigarria ez da? Arnold, zertan ari zara? Nor, ni? Tira, Arnold, honek guztiak nire atuno tartekoarekin zer ikusi duen aurkitu behar dugu. Eta lehen bailen gainera. Kixa! Begira niri! Nire irudipena da, ala gozeak dirudite. Ez da zure irudipena, Ralfi. Izaki handiagoiek fitoplantona jaten dute. Beraz, nik beti esan dudan lez, hobe autobusean sartu. Beste nonbait sartu baino. Naturak etengabe txunditzen na. Arrainen bazkari bihurtu ginen iaia. Zer gutxiago kizkurnerekin etorrita? Ongi autobustxo, egin egitekoa. Bejondeigula, orain zooplantonaren neurrikoak gara. Zooplantona? Lehen irentxina izan gaituzten oietakoa edo? Oso ondo, Kixa. Zooplantonak fitoplantona jaten du. Zooplantona uretan bizi diren animalia txikiak dira. Hemen dikumeak, arriskatzen jakin behar da. Sartu saltxan, Norbaiten tripan. eta gogoratu segi loturak bilatzen. Baina andereño, itxasoa leku zabala da. Ez ditugu sekula lotuko lirdinga eta atuno tartekoa. Lotuko ez dituzue ba. Jarraitu zure kidearekin. Baina, Kixa! Fitoplanktonak itxura xelebrea zuela? Ba begira horko morroi hoiei. ez dira morroiak, Carlos. Zooplantona dira. Zooplantona ez da fitoplantona bezain ugaria antza. Oso beak eta zuzena, Tim. Zer gehiago ikusten duzue, edo zeinek? Izaki erraldoi oiek. Oso ondo, Phoebe. Izaki erraldoi hoiek antxoak dira. Arrain mota bat da. Antxoak? Nik ez jateko aitak pizzari jartzen dizkion gauza gazi hoiek? Zuri ez zaizkizu antxoak gustatuko, baina zu bai antxoei. Zooplantonaren neurrikoak garelako agian? Ixak arrazoi du ikasleak. Ikusten duzuenez, antxoek zooplantona jaten dute. Eta badakizuen nora garamatzan horrek? Bazkaltzera? Zuzen, ongi aurrok autobusera berriro! Prest autobusa! Oso ondo! Orain antxoaren neurrikoak gara. Eta bazkaldu bitartean autobusean geldituko gara. Baina gauza piloa dago ikusteko hor kanpoan. Bai, ondo esan duzu, Wanda. Lehengo eskolan autobusean bazkaltzen genuen itxasertzera joandakoan. Nola ezin dugun gure lanaian, patata erre organiko batzuk nahi? Ez, mila esker, fitoplanton pixka bat jandut lehen. Egia da hori? Entzun, Arnold, denbora aurrera doa, eta oraindik ez dugu lana egin. Lirdinga eta atuno tartekoa, lirdinga eta atuno tartekoa. Atuno tartekoak zer dara matzeazki? Maionesa, atuna, ospinpikin bat, perresil txikitua...
Ze esan duzu? Atuna? Atuna? Bai, noski. Oh, Arnold, genioa zara txiripaz bada ere. Eta atuna nolakoa da. Ez dakit, maionesatan ikusi dut beti. Bizkor, Dorothy, zure liburutakoren batean azalduko da atunaren irudia. Hemen, atun zuria edo hegaluzea. Badakit zein den lotura! Zek jaten du fitoplantona? Zooplantonak. Eta zek jaten du zooplantona? Antxoak bezalako arrain txikiek. Eta zek jaten ditu antxoak bezalako arrain txikiak? Zerk? Atuna! Hobe nuen bai etxean geratu banintz gaur. Haurtxoak, atun zuri edo hegaluze baten barruan gaude orain. Alaitu, Arnold, irten gara estualditik. Orain badakigu ze lotura duten lirdingak eta atunotartekoak. Haze mundua, atunaren janari den lirdinga likatsuaz betea. Entzun, atunak ez du lirdinga jaten. Lirdinga zooplantonak jaten du. Zooplantona antxoak jaten du. Eta antxoa atunak jaten du. Moldetuta daukagu lana. Ez ahaztu atunaren tripan gaudela. Zeinek daki nola deitzen zaien elkarren artean lotura duten gauzei? Katea bezala daudenak? Ederki esan duzu, Tim. Atuna eta fitoplantona janariaren bidez daude loturik. Atuna eta fitoplantona elikakate berean daude. Elikakatea? Janarizko kate bat, ulertzen dut zer den. Nik ere bai. Fitoplantona, zooplantona, arrainak eta pertsonak. Guztiak elikakate berean, lirdinga, arrainau eta gugeu. Gizakia elikakatearen gailurrean dago normalean, baina bingoz katearen barruan daude. Baina era berean leku ezin egokiagoan gaude atunaren digestio aparatua ikasteko. Zer? Orain? Andereño, itzul gintezke eskolara orain, Arnolek eta biok txostena egin behar dugu. Tira, nahi duzuena, umeak. Ikasiko dugu beste batean atunaren digestioa. Engaitzerdi. Gutxigatik. Bai, ederki. Ongi txikiak, eseri denok. Eta bai, bagoaz! Ez, lehen ere badaukat autobusa. Begira, Ralfi! Gure ametxetako olatu tzarra! Gelara itzulitakoan ez tabaidatuko dugu ikusitakoa. Orain surfa! Arnold, gauza bera ikusten ari gara? Surf egiten ari da. Andereñok izkurne ez ustekoz betea dago. Eta gure lana osatzeko, ona Tim lagunari propio eskatu diogun artelana. Ezagutu berri duguna adierazten du, itsasoko elikakatea. Lirdinga edo fitoplantona zooplantonaren janari da. Zooplantona antxoak bezalako arrain txikiek jaten dute, eta antxoak atuna bezalako arrain handiek jaten dituzte. Horregatik da atun potolo. Eta honako hau landako elikakatea da. Bai, saguak belarraziak jaten ditu. Sugeak sagua jaten du. Eta belatzak sugea jaten du. Elikakate honen gailurrean belatza daukagu. Baina zer dago barrenean? Belarra, ez da? Belarra! Eta zer dago itsasoko elikakatearen barrenean? Fitoplantona, ez da? Fitoplantona. Eta zertan dira antzekoak fitoplantona eta belarra? Zapaldu egiten ditugula? Biak landareak direla. Itxaron pixka bat, elikakate guztiak landareetatik hasten dira? Bai, ba hori da! Elikakate guztiak landaretatik hasten dira. Lirdingak eta atuno tartekoak zerikusia baldin badute, ziurriak gauza guztien artean bila litekeela loturaren bat.
Ara, eta nire oinetakoa? Naturak etengabe txunditzen nau. Nik beti esan dudan lez, oinetakoaren lekua, baina noski. Autobus magikoa, mesedez? Autobus magikoa. Autobus magikoa? Autobus magikoa. Autobus magikoa? Autobus magikoa. Autobus magikoa? Autobus magikoa. Mesedez, erantzun autobus magikoa. Bai? Kaixo, txitsipapa ogi bitartekoak? Mesedez, bidaliko didazuen Megamaxi berezi bat eta... Egon, itxaron nahastu egin zara. Hau autobus magikoa telesaila da. Hola, jaina. Horregatik nago goseak hori ikusten nengoelako. Aizu, argituko ditazu gauza pare bat? Saiatuko gara. Gizakiok elikakatearen gailurrean gaude ezta, baina nik atunaz gain gauza asko jaten ditut. Elikakate askoaren gailurrean nago hortaz. Jakina. Eta kate mordoa ipintzen badut bata bestearen gainean, zer nago? Janari metaren gailurrean? Beno, elikakate asko lotzen direnean elkarrekin elikasarea osatzen dute. Ulertzen dut. Eta katean gauzak lotuta daudenez, zatietako bati zerbait gertatzen bazaio zer. Kate osoan izango du eragina, noski, guzti aldotuta baitago. Konforme. Baina elikakate guztiak ez dira landareetatik hasten. Itxaso sakoneko landare eta animali asko sustantzia kimiko ez elikatzen direla irakurri dut. Bai, baina izaki bitxiak dira. Bitxiak? Bitxiak esan duzu? Eta atun batek autobusa jatea normal alda. Zergatik ez autobusak antxoa txikiko zo baten itxura baldin badu? Baina, badakigu autobusak ez direla txikitzen, eta ez direla itxasoan sartzen. Autobus magikoak bai, magikoa izatea da kontua. Andereñok izkurne bai dela magikoa. Zergatik diozu hori? Surfean ere aritzen delako txostenen eta matematikako ikasgaien tartean. Bai, egia diozu. Mil esker deitzeagatik, agur? Kontxo, eskerrik asko, muski, itxura aparta dauka. Oi, arraioa.